Kuiatxoarekin egin dugu kuiatxoz egindako tagliatelle. Lanbide heziketa egin nuen Burlatako Institutuan eta hor sukaldaritza ikasi nuen. Euskeraz ez nekien eta hasi nintzen ikasten. Gero lanean hasi nintzen eskolak ematen eta hor urte pilo bat aekan. Irrati bat sortu nahi genuela, euskerazko irrati bat orzonaldean ikastera bidali gintuzten Sorrosin irratira. Ni gero teknikariaren lana ikasi nuen beste bide batetik. Euskal Herri irratitik lanpostu bat gelditu zen libre eta deitu ziaten berriz. Musikari buruzko ikasketak ez ditut, ez? Hasi nintzen abesteko eskola batzuk hartzen, hor Artsaian. Gonbitea egin zidaten talde horretan parte hartzeko eta gero ja animatu nintzen nire abesti propioak egitera. Klaun ikastaroak egiten, antzerkigintzakoak, retoak gustatzen zaizkit. Bai, beti izan naiz oso ausarta. Hau ez egiten? Ja, nagoni, emozionaka. Aio zerri, atxari. Hemen bizi zara? Orain bai. Eta onera ekarri nauzu, sukaldatzera? Bai, begira ezagutzeko herri zoragarri hau. Egia da politxa dela, Lasaia, baina politxa ere bai. Aitortu behar dizut duela gutxi ezagutu nuela nik, duela 2 urte inguru edo. 2 urte dara matzazu hemen orduan? Bai. Baina bertan zaude ja finkatua? Bai, hori bai. Eta gainontzeko gonbidatuekin egiten dugu bezala erosketak egin beharko ditugu? Erosketak. Bai? Badugu arazotxo bat. Ze arazo daukagu? Ba, hemen dendarik ez dagoela. Aiozen ez dago dendarik. Aiozerrian ez dago dendarik. Orduan eta gitze erosketa mota egin behar dugun? Lasai, begira, nik erosketak egin beharrean, baratzera joaten naiz. Begira. Baratzera joaten naiz eta hor hartzen dut behar Baduzu zuk zure baratza? Bai. Orduan joanen gara txariren baratzera. Badu nire baratzea, eta horrez badu topatzen, auzokidearen baratzera joaten naiz, baimen askatuta. Hori izan behar nizun, baimenik gabe, baimenarekin. Eta hor hartzen dut behar dudana. Eta ez egiten duzu, landatu ere, zuk jarri gauza batzuk, ni beste batzuk, edo... Batzutan horrela egiten dugu, komentatu gure artean, eta zuk zer landatu behar duzu, begira, nik leka mota hau jarri behar dut, nik bestea, eta horrela badugu desberdin. Claro, oso ongi. Bai, eta gero beste batek kuiatxoak jarri, eta nik orduan pepinoak, ezakit horre, bakoitzak. Eta zuk xaskia beharrean ekarri dizuna da, claro, eskutan ikusten dudana da. Begira. Sekulako ekaitza bota du. Bai, orain dela gutxi, bai. Horregatik. Bai, orain eguzkiatera da, baina normalean... Eta pentsa, emisioan gaude azaroan. Ja, pentsa. Hori etzenekien. Enekien. Azaroan gaude, baina bueno, orain ustaila da. Eta begira, ustaila da. Guzkia. Azarra izateko hemen azaroan eguzkiare bada, Bai, ez du etzetzik esaten. Beti nik uste dut urtero eta egun guztietan agertzen dela eguzki jauna. Bueno, bai, hau egiartzen ditut, ez bustitzeko, orain lokatzez beteta egonen da, eta bestela ikusiko duzu zuek, zain beharriko zareten. Batzutan arriskutsua da, ni baztala ere hartzen ditut. Karritako guzti hori, karri dugu, Aiozeko dendatik, baina ez dugu ordaindu, Etzegoen, kobratzen zuena etzegoen. Nik uste dut ordaintzen dudala, sartzen ditudan orduako. Bai. Bai, hor sartzen ditutu orduak, ureztatu, belarrak kendu, eta jorratu, eta bai, lan egin behar. Orain esango dizugu lan horren guk emango izkizugu eskerrak. Aterako ditugu gauza. Bale, atera. Eta esanen diazu zer egin behar dugu, kuiatxoak hartu dugu. Begira, kuiatxoarekin egin dugu kuiatxoz egindako tagliatellea. Tagliatellea dira espageti antzekoak, Bai, zapaldu horietakoak. Bai, daude borobilak eta besteak. Eta horiek egin behar ditugu kuiatxoekin. Kuiatxoekin egin behar ditugu, orduan orain garbituko ditugu kuiatxoak, eta
tresna hauekin, zu lanean jarriko zaitut, bai. Vale. Erresa da, Vale. Olako tira batzuk egin eta horiek izanen dira tagliateliak. Vale, oso ongi. Bai, eginen dugu. Bueno, orduan, Zuk agintzen duzu? hauek ez ditugu erabiliko. Ajaltzeko. Horiek hartu dituzu ajaltzeko, bale. Bai, horiek ajaltzeko, bide batez ez bidaia aprobetxatzeko. Eta albaka, hauek dira hartu ditugun aromatikoak. Bai. Ere garbituko ditugu eta gero erabiliko ditugu. Komentatu diazu baratzean oso ohitura handia daukazula, ezta? Hauek erabiltzeko azokaldean. Bai, niko ohitura daukat horrelakoak erabiltzeko eta gustatzen zait izugarri gainera. Hemen nago eta tortzen zai usaia. Bai. Garbituko ditut, Ongi. kuiatxo handi hauek, eta hau izanen da lehendabiziko lana. Txari deitu nizun, elkarrizketa egiteko, eta ilusio egiten omentzizula gainera. Bai, baina badakizu zergatik. Zergatik? Sukaldatzea pilo bat gustatzen zaidalako. Begira, Orduan burri jatea gustatzen zaigu asko. Begira, orduan talde hona egiten dugu. Bai, Orduan proposatu zen idanean, Bai. sukaldatzearena, postu egin nintzen. Bai, beti esaten dizuet gonbidatuei, ez zazue pentsa sukaldaritza programa bat denik, baizik eta solasaldian arituko gara, sukaldatzen dugun bitartean. Bai, niri iruditu Eta zitzaidan. gustoko baldin baduzu, primeran. Bueno, galdetun nizun lehendabizikoa izan zen eta zertaz hitz egin behar dugu. Zu gauza asko dituzu kontatzeko. Bai, kontatuko ditut. Gauza askotan aritua zara, Bai. eta hori eginen dugu, jendeak zure ahotsa entzun duelako gehien bat, bai irratian eta bai musikan, Bai. baina asko daukazu esateko, ezta? Hasiko gara pixka bat hasieratik? Nahi duzun tokitik, galdetu nik erantzun. Hasiko naiz. Bueno, lehenengo esan Aiozen gaudela, baina denbora gutxi daramazu Aiozen. Zuetzara Aiozen jaiotakoa baia. Aioztarra oraina bai. Ez ni Olague herrikoa naiz. Olague Anue Bailaran dagoen herri bat da, herri txiki bat da, hor 200 biztanle inguru ditu. Ultzama inguruan dago, baina ez da Ultzama. Hor nabezten da jendea. Eta, bueno, Ultzama aldean bizi izan naiz, urte askotan, eta duela 2 urte edo hona etorri nintzen. Eta hori hemengo mutil batekin elkartu, eta hemen bizi gara orain. Eta hemen oso ongi hartu zaituzte. Bai, egia erran da, bai. Gustora zaude hemen. Bai, gustora nago. Ikusi dute, baratzen geundenean hor harremana bat zenula, hor topatu ditugun beste... Guztiekin. Karo. Guztiekin, karo, nik harremana ditut, baratzean ibiltzen direnekin batez ere. Ni baratzean eta olakotan ibiltzen naizelako, eta paseoan, eta ni herrikoan naiz. Orduan, ni herri batean... Bagarabil. Bai, ez da. Oso eroso sentitzen gara, ez da? Bai, ni herri batean, bueno, lanean jarriko zaitu dela erran dut, baina azkenean... Ni ere lanean nago. Hemen ni. Vale. Seituko duzu. Lasai. Eta, zuk esan duzu, Ultzama inguruan hasi izan zarela. Bai. Bizi eta hasi. Eta han hasten zara pixka bat herri mailan edo herrigintzan edo pixka bat salseatzen esan dezagun. Bai. Ez? Eta pixka bat gure kultura, gure mundu honetan arakatzen eta lanean. Bai, horrela hasi nintzen, euskaltzalea eta euskeraz ez nekien, eta hasi nintzen ikasten hori lehendabizikoa. Aekan hasi... Zenbat urtekin gertatu zen hori? Aekan izena mantzen nuena? Nik uste duten, 19 urtekin edo hasi nintzela, 19 urtekin hasi nintzen eta sekulako maratoia egin nuen. Maratoia zeratik oso azkar ikasi zenuelako euskaraz? Bai, sekulako motivazioa neukan, ikasi nahi nuen bai ala bai. Beharra sentitzen zenuen, euskara ikasteko beharra? Bai, beharra sentitzen nuen, gizarte mugimendutan eta hola ibiltzen nintzelako, eta gauzak mugitzen eta hola, eta euskaltzalean nintzelako. Ama euskalduna da, Ultzamarra, aita erdi euskalduna, baina ja galduta, euskara galduta. Orduan, ni euskalduna sentitzen nintzen eta euskaldun bat, euskeraz ez dakin euskaldun bat, ez dakin orduan. Hankamotz ikusten zenuen zure burua? Nik ikasi behar dut, eta izan eman nuen aekan eta hortxe hasi nintzen. Baina zu joan zinen aekara, euskara ikastera. Bai. Eta aekan, euskara ikasteaz gain, beste mundu bat ezagutu zenuen, ez? Bai, ikastera joan nintzen eta hor herri txiki horietan, lehen garai horietan irakasleak falta ziren. Orduan, hasiera-hasieratik erraten zidaten, zu irakasle izanen zara. Ikasten zen denean.
ikasten ari nintzenean ja, zer irakasle izan ezara, nahiko nuke. Hemen ari naiz, hemen ni txari naiz, ezak zer olakoak ikasten eta ni irakasle. Eta bai, azkenean irakasle izan nintzen. Orduan euskara ikastea ez da horren zaila. Ez da horren zaila. Hain denbora gutxian ikasi baldin bat zenuen, motivazioa sortzen dut zenula kristona. Bai, hori da garrantzitsuena. Nik uste dut edozein gauza ikasteko hori dela garrantzitsuena. Gainera, edozein gauzarekin edo ikasprozesuarekin gertatzen den bezala, hasieran iruditzen zaizu ikasten duzula pilo bat, ez bizik urtean. Gero bigarren urtean, bigarren urtean etortzen da nor nork, ez? Bai, eta subjuntiboa, ez. Eta orduan hor hasten zara, baina, gero ja motibatua baldin bat zauden ikuste dut azkenean ikasi duten. Orduan, ikastera joan eta lanbide bat topatu zen, eh? Bai, hori da. Ikastera joan eta nik enuen espero, baina... Zertan ari zinen orduan, izena eman zenuenean? Edo zer ikasteko asmoarekin, edo norazi joan txari? Sukaldaritza ikasten ari nintzen. Ara? Bai. Horti datorkizu asko gustatzen zaizula. Claro. Eta bukatu zenuen sukaldaritza? Bai. Bukatu zenuen, sukaldari profesionala zaitxugu. Bai, ikasketa horiek ditu. Horiek dira nire ikasketa. Bai, nik lanbide heziketa egin nuen Burlatako institutuan. Eta hor sukaldaritza ikasi nuen. Eta orduan... Hortik txef handiak atera dira, eh? Bai, ni txefa naiz, baina, nire etxean, ikusten duzun bezala. Hori telebistan dira. Claro, Oso pozina horregatik, bai. Zu disfrutatu zure programa da, zure sukaldaritza programa. Nire goloria minutuak. Berrira, orain tagliateleak egiten ari gara. Oso ongi. Orduan sukaldaritza ikasten zegoen eskaura sartzen da euskaltegian eta gero lanean hasten da. Gero lanean hasi nintzen eskolak ematen eta hor urte pilo bat aekan. Eta aekan nenbilela hor irri mugimenduetan ere bai, eta hola, orduan pentsatu genuen irrati bat sortu nahi genuela, euskarazko irrati bat ortzonaldean. Untzama inguruan diozu? Untzama inguruan, esan erran irratia. Bai. Oraindik hor dago, Orduan zu zaude sorreretan? Bai. Ara! Hortxe hasi ginen bilerak egiten eta horrelakoak egiten. Eta orduan behar genuen norbait aritzeko, irratian aritzeko. Eta azkenean komentatu zidaten, zergatik ez zara animatzen. Ni beldurtuta euskaldun berria. Bai, ba. Nola euskaldun berria, baina nola dituko naiz ni, hemen, animatu nintzen azkenean. Uste dut, animatzeko erraza zarela zu, Hasierako beldurroiek erraz gainditzen dituzula, Retoak gustatzen zen. Bai, gustatzen zitzaizkidan, igual orain gutxiago. Baina lehen bai, zergatik ez, Ausarta. Ausarta bai, beti izan naiz oso ausarta, eta, erronka bat zen niretzat, eta, saiatuko naiz, eta, Eta hasten zara, zerotik esan dizagun? Edo jartzen zara harremanetan beste irratiren batekin, edo pixka bat ikasteko, edo ez, zerotik. Venga, mikro hartu, eta zu. Ikasi behar izan genuen eta oso ongi pasa genuen gainera. Fermintxo Gartzitorenarekin, biok hasi ginen, eta ikastera bidali gintuzten Sorrosin irratira. Bale, Sorrosinen ikasi zenenzuk irratigintza esan dezagun, Hori da, bai. Nik uste dut aste betez edo bi astez edo ez dakizen bat, baina ara joan eta hango lankidekin, hango lagunekin, primeran pasa genuen haiekin, oso horaitzapen politak ditut, eta han ikasi genuen, eta gero ja hangoa jarri genuen martxa. Ikasi zenuten dena, esan nahi dut, teknika lana eta esatari lana, edo bakarrik? Esatari lana, bai, han esan erran irratia esatari lanak eta egiten genuten. Ni gero teknikariaren lana ikasi nuen beste bide batetik. Bai, zen esan duzu sukaldaritza bakarri okazula, baina nik uste dut irrati eta soinu teknikari ere batzarela. Bai. Edo ikasketa bintzat egina dituzula. Bai, egin nituen horre bada sonografi zeneko akademia bat, eta horre egin nituen bai. Kuskusiatu dut eta sonografen zure izena dago. Bai? Bai, goi mailako soinu eta irrati teknikaria. Begira. Bai, gainera, horre eman izan nituen eskolak, irrati gintza, hani egin nituen ikasketak, eta gero, deitzen zidaten irrati egintzari buruzko modulo bat egiteko, eta orduan joaten nintzen. Eta zer dauka irratiak? Zeren gero, esan erran irratitik, pasatzen zara Euskal Herria irratira, ezta? Bai, irratiak ezak zer daukan, baina ni behin... Irratian dabilen edonork esaten da engantzatzen duela.
Egia da? Edo Bai, engantzatzen aldu, bai, nik uste dut bere sarma baduela. Ni hasi nintzen komentatu dudan bezala nahi gabe, gero Euskal Herri Irratitik ere deitu zidaten ordezkapen bat egiteko. Eta gero beste lanpostu bat gelditu zen libre eta deitu ziaten berriz, eta joan nintzen Euskal Herri Irratira. Atxari, berriro ere. Berriro ere proposamena eman da eta beste erronka berri bat. Eta banoa. Bueno, tagliateleak utziko ditugu beratzen, Hau pistorako gordeko dute. Bale, zuk dena probestu. Dena probestu behar behar da. Gure tagliateliak egin behar ditugula hemen. Hau dira, ikusten, tagliatele modikoak. Bai. Eta gero gatza zer egin behar botako diezu? diogu. Gatza bota? Bai. Gatza Eta botako gordinik ez ditugu janen. Gordinik, jaten dira, sukaldatzeko modu bat da beratzen uztea. Hor nolabait bigundu egiten da, bere zukua, bere ura ateratzen da, gatza botata, Bai. Orain gatza botako diogu. Eta uzten baldin badugu ordu bete, Horrela, bere hortan. beratzen, hola, gatzakin ongin astuta, bere zukua aterako dute, eta hori, bigunduko dira, orduan ikusiko duzu, nola jaten aldiren, hola, gordinik. Ja, gordinik. Bueno, gordinik ez daude, gatzakin eta beratuta, baina, badute bere prozesua. Ordu bete edo utzita, bai. Edo bada beste modu bat, zakitu orain zein eginen dugun, nahi baldin Claro, eske guk ordu erdiko saio bat dugu. Orduan eginen dugu bestea. Trampa egin dezakegu, telebista ere trampa da. Ez da trampa, bada egiteko beste modu bat. Zein? Eta bada egostea. Baina oso gutxi. Claro, oso fina dago, ja. Oso fina dira. Orduan, igual 5 segundu. Hau jarriko dugu berotzen, ura, eta ja irakite dagoenean botako dugu eta ja egina. Eta gero prestatu behar dugu saltza. Egin dugu. Zuka egintzen duzu, osaten dizu. Bai. Eta hori zein barzu, orain ja, ez berotzen denean, ez jarriko duzu. Berotzen denean, eta saltza hasiko gara prestatzen edo... Nahi duzuna, Eta ni bitartean jarraituko du saltzan, bale? Zu saltzan. Jarraituko du saltzan. Bale. Aipatu ez dudan beste, zehoze esan dut, lehen zure ahotsa dela guretzat ezagunagoa. Musika munduagatik diot, zentzu musikaria zara. Bueno, musika zalea. Ez dakit, musikaria. Orduan, euskaltzalea, irratizalea, musikazalea, dena zale utziko dugu. Dena zale. Baina, musikari buruzko ikasketak ez ditut, ez? Baina bai horre baina egin dizu, ibilizara. Eta bazabiltza ere, hori da. Bai, orain une honetan, proiektu batean gaude kontzertu bat egiteko, bertsioak egiteko, eta hau da, motozale batzuek antolatzen duten jaia lagun gaixo dauden 2 ume laguntzeko. Eta kontzertu bakarra da, eta horre musika jebia eta olakoak eta egiten ditugu. Eta horre oso ongi pasatzen dut. Oso makarrita edo jebi dezakit nola esan, Denetarik. Bai. Dena eta zerrez. Baina hasi hasten zara zure gitarrakin? Edo nola hasten da? Nola sortzen zeren zuk zure abesti propioak dituzu? Bai. Diska bikoitza daukazu hor kaleratua? Bai, baina hori etorri zen ondoren. Ni lehendabizi hasi nintzen, lehendabizi abesti propioak rock talde batean. Rock popula jarri genion izena duela urte pilo bat. Eta hor, abesten nuen, hasi nintzen abesteko eskola batzuk hartzen, hor Artxaian, eta abesten nuen. Oi, ama, nire Artxaiatik pasatakoa naiz, hombre! Begira! Eta hor hasi nintzen, gonbitea egin zidaten talde horretan parte hartzeko, eta hortxe. Eta gero, bertsioak egiten beste talde batzuetan, hor adibidez, Radical Fruit taldean, Espaloian taldean, horri toitzen bertsioak eta egiten. Eta gero ja animatu nintzen duela urte gutxi, nire abesti propioak egitera. Hainbat proiektutan ibilita gero, esaten duzu, orain nerea egin behar dut ere bai. Eta hor bide lagun hartzen duzu Iker Huitzi. Baita ere, bai. Edo hori ondoren etorritako kontua da. Lehendabiziko anakarduak garbitu behar ditut, Bai. Lehendabiziko proiektuan, Blancainoek Rubiorekin elkartu nintzen, eta egin genuen disko bat, bion abestiekin. Orduan bere abesti batzuk eta nire abesti batzuk, eta horiekin egin genuen diskotxo bat. Hori lezan zen lehendabizikoa hola... Hori nik enekien? Nire abestiekin, ez? Gero erakutsiko dizu. Bale.
Eta gero animatu nintzen nire bakarkako lana egitera, eta hor bide lagun asko, Blankaine Rubio bera, Kontxigeletan nire aizpa, Aira Metxaniz, Iker Huitzi, Erranduzuna, bere estudioetan grabatu nuen hor tibeteko kuenkoekin eta horrelako pista batzuk, eta gauza experimental batzuk. Nik uste jolasten aritu zinetela orduan, pixka bat, ez? Jolasean musikarekin, daukagunakin, dakigunarekin. Bai, jolasten ibili ginen. Maite Kiro hortik sortzen da? Bai, Maite Kiro hortik sortu zen. Bai, ze, bueno, Iker eta biok oso laguna gara aspalditik, eta hori, gustatzen zaigu jolastea eta horrelako gauza eta esperimentuak egitea. Orduan, ibili nintzen bere estudiotxoan, horretxean, horrelako gauzak egiten, bazuk egin nahi baduzu. Zuzen duten lasai orduan, ez? Oso lasai. Bi asteko grabaketak, ez? Ez. Zuzen duten lasai? Lasai. Experimentatzen? Bai, lasai. Bueno, igual urte bete edola, Lasai, oso lasai, bai. Oso lasai, bai. Berak musika egin, eta gero nik pentsatu zenolako melodia, eta letrak eta hitzak pentsatu, eta horrela ibili ginen grabatu, eta benga gero urrengoa bestia, horrela patxadaz. Nik beste kontu bat entzun dut, Txari. Zer entzun dut? Entzun dut, yoga munduan eta ibiltzen zinela, eta hor, yogan aritzen zirenek eta esaten zizutela ere bai, eta zuk ez dituzu zure abestiak, eta orduan esatzen dut, pues igual, egin ditzik nire abestiak, ere yoga... Ez ez ongi ez erakusten ari nintzen. Pentsatzen un gaizki ari nintzen. Nire labana kutxuna. Nik ere handiak ditut maite, bai. Hau eskolatik, begira. Txari eleta, ez dakit ikusten duzuen, baina jartzen du. Eta hore bai. Baina hori esaten duzu burlatan ari zineneko... Hauek erosi nituen ikasketak egiteko eta oraindik erabiltzen ditut. Bekin doaz, zoazen lekura. Toki guztitara. Bai, bueno... Eta jogaren kontu hori zer? Bai, kontatuko dizut. Bai, begira ikasketa horiek ere baditut gutxi gora bera. Ikusten, badituzu, zuk uste dituzuna baino gehiago. Bai, ibili nintzen terapeuta transpersonala izateko, terapia transpersonalari buruzko ikasketak egiten Madrilen. Orduan, meditazioan oinarritzen da, terapia hori, eta orduan meditazioa ere praktikatzen. Eta orduan, hasi nintzen, ze karo, nik lehen musika munduan bertsioak erdaolako egiten dituen, eta zukerran duzun bezala, makarrak eta denetarik, ez da, heavy, punki eta denetarik, ez da, nire musika gustatzen zait eta edozein gauza. Orduan hortik hasi nintzen, baina gero, hor jogaren munduan eta horrela, beste musika mota bat, beste doinu batzuk deskubritu nituen, lasaiago batzuk, eta horiekin hasi nintzen. Orduan, gitarrakin melodia lasaiagoak sortu, tibeteko kuenkoekin ere, horiekin ere hasi nintzen, eta ditut ere, asko. Horiek ere erabiltzen ditut, gon, ere, hor dago paretan dago, gon. Horiek, musika tresna horiek deskubritu nituen, meditaziorako eta horrelakoetarako erabiltzen direnak, eta hasi nintzen yoga zentroetan eta sesioak egiten. Orduan hor, batzutan mantra batzuk, eta hor hasi nintzen nire mantra propioak sortzen, eta horiek dira disko horretan sartuta dauden batzuk. Badira beste doinu batzuk mugituagoak, baina beste batzuk dira mantra moduko batzuk, horrelako doinu. Eta Maite Kirorekin batera, zuk kaleratu zenuen beste diska. Zer da, diska bikoitza edo... Nola esan dut, bai, ez? Bai. Eta bestea zen... Dejate llevar, hori da. Bai. Hori ja beste erabateko musika da, ez da hain lasaia, ez? Bai. Ez da hain desberdina, lasaia da, baina ez da hain lasaia, egia da. Mugituagoa da, hor gitarra pare bat eta sartzen dira, eta koroak ere bai, ez? Hor laguntzaile asko. Laguntzaile batzu. Bai, lusuzkoa. Nik asko miresten dudan beratar bat ere baduzu. Ai, Peki. Peki handia. Bai, nik ere miresten dut eta nire amets bat zen. Pekirekin grabatzea? Bai, eta oso laguna dut. Pekek zure lanean parte hartzea. Bai, aspaldiko laguna dut eta orduan proposatu nion, erran zidan, pentsatu gabe, eta lagundu zidan bai ahotsak jartzen da baita gitarra jartzen. Berak grabatutako gitarrak ere badaude, eta zoragarri. Bai, Peki da. Peki da zer erran dugu, garbituko ditut belarrak.
segi garbitzen, bai. Bai, luxuzko kolaboratzaileak eta emaitza ere polita. Eta bada beste zaletasun bat baduzun ere bai. A ber. Antzerkia. Ai, bai. Antzerkia ere bai. Bai. Irrizikloan aritu izan zara behin baino gehiagotan. Bai. Eta hori? Bai, kotilla samarra naiz. Oso. Laukatu bizi gara Euskal Herrian. Eta ezagutzen dugu elkar. Bai, irrizikloan eta batez ere hor Ultzama inguruan Axolagabe antzerki taldea. Bai. Hor 10 urtez, 15 urtez, ez dakit zenbat urtez sortu zenetik eta oraindik jarraitzen dute. Herri mailan sortu zen duten. Bai, Isa da zuzendaria eta oraindik segitzen dute. Nik duela 3-4 urte edo utzi nuen. Baina ordura arte urtero prestatzen genuen antzeslan bat. Urtero bat. Badu lana, Badu kriston lana. Prestatu eta gero antzezten genuen behin edo bitan, egiten genuen ekainan. Pentsa. Kriston lana hartu eta gero ekainan emanaldi bat edo bi. Kriston errekastarekin? Sekulakoa. Bai, horrela izaten da, ez da, herri mailako... Bai, herrian. Eta egonen ziren zai, abera urtein zer egiten duten. Zai, zer egiten duten hauek, aurten, eta dena zai, eta oso polita zen. Nola esan duzu antzerki taldea? Axolagabe. Baina Axolagaben bakarrik ez. Esan bezala ere lankideekin gainera, Ikerrekin, Reyes Ilintxeta lankidearekin, ere irrizikloan parte hartu izan dugu, ez? Hor, prestatu genituen sketch batzuk, irratia ematen diren egoera farregarrien inguruan. Ematen direla. Bilo bat gainera. Jendeak ez du ikusten gainera. Ez du ikusten, horregatik jokoa ematen du, ez? Jendeak ez duelako ikusten. Eta orduan, aipatzen dituzunean hor jende horrean. Nik uste dut nahiko lan polita galitu zela. Identifikatuak igual sentituko ziren ere asko. Bai, nik uste baiet. Eta parte hartu genuen hor, ez dakit zenbat urte. Batzu bai. Baina zerke oso gustuko dute. Ikasketa horiek egitea pentsatu nuen, sukaldaritzan sortu baino lehen, baina sukaldaritzan sortu nintzen. Baina ibili naiz, hor ikastaroak egiten, klaun ikastaroak egiten antzerki gintzakoak. Kultura orokorrean. Eta ikastaroak, ez dakit zenbat ikastaro mota, eta zenbat ikastaro ditudan nire bizitzan. Eta egiteko dauzkazunak suposatzen dut. Ezagututa pixka bat. Horai sukaldaritzari buruzkoak egiten nahi naiz. Bai, orain berriro sukaldaritzari eutxi diozu. Bai, berriro itzuli naiz hor. Baina, bueno. Bizitza hola da, ezta? Bai. Gora bera ditugu eta... Hortxe. Irratia aipatu duzula, irakutsiko, irratian ez dugu deus ikusten. Entzun egiten dugu. Nik jarriko dizut gauza bat entzuteko. Irrati saio batetakoa izan daiteke, baina enago ziur, Zuk esanen didazu, bai? Bai. Jarriko dizut audioa. Altu, entzun dezazun. Ai, txari. Zuretzako mezu bat eskatzen digute, noiz eta une berezi hauetan. Noiz eta irratitik alde egitea erabaki duzunean. Jada etzara egunero lanera etorriko, azken urte luzeotan bezala, baina gurekin beti izanen ditugu eman diguzun alaitasuna, musika, kariñoa, ukitu makarra hori, betiko zure besarkadak, zure teatrilloak, zure kantuen bersioak. Bazoaz, baina lasai ulertzen dugu. Egoak ebaki banizkion, neurea izango zen, etzuen alde egingo, baina horrela etzen gehiago txari izango. Eta nik txari nuen maite. Lankide maitia, irratiko ajuarriero honetako gatz eta piperra, eta betirako adiskide bihotzekoa. Musu bat txari. Emozionatu nahiz ni? Ni ere bai. Hau ez egiten. Ja, nago ni emozionatua. Jakin dut hori? Eta hori zer. Pues orain, telebista. Tipulina. Ostras. Eta hori? Beste etapa bat? Beste etapa bat, bai, nire bizitzan, ez dakit urte asko eman ditut irratigintzan. Asko eta asko. Bai, esan erran irratian eta Euskal Herria irratian. Eta, bueno, baina beste bide batzuetan hasi nahi nuen, ikusten duen etapa hori bukatzen ari zela, eta hori da, arrazoia, ez dakit.
Baina joanen gara, nik oraindik zurekin zerbait badut pendiente irratian. Bai. Bai? Edo ez? Zer duzu pendiente? Lengoan aipatu zen idalako, igual etorri barra duzu irratira? Bai, oraindik ez dut bukatu, egun batzuk falta zaizkit, horregatik, bueno. Behar dut denbora bat, uste dut gero ikusiko garela. Behar dut atxeden hartu. Gero jarraituko dugu. Gero arte, Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world. Free world. Yeah. Zure lanak eginak. Ez Bai. dizut bat ere lagundu, Txari. Hasieran esan zuk diozu. galderak egin dituzu eta nik erantzun gero momenturen batean Eskakiatu ez egin, nekien ze prestatzen ari nintzen, baina bueno, azkenean lortu dugu. Lortu duzu Egitea, eta bai. bikain gainera. Orain falta zaigu probatzea, Bai, orain probatuko duzu. Orain eginen ze- dugu. Baina jakin nahi duena gauza bat da. Komentatu dugu, irratia ustera zoazela, eta, bueno, musikarekin erabra zabiltzala, kontzertu hori daukazu hor pendiente. Baina aurrera begira, Txari, non ikusiko zaitxugu? Edo zertan arituko zara? Aurrera begira ez dakit oso ongi, kontua da hau itxiko dudala eta gero buruan ditut beste bide batzuk, errate baterako. Hor Lizason apartamento rural bat jartzeko asmoa dut, hor badut apartamento txiki bat, eta bueno, hor turismoarekin eta mugitzeko asmoa dut. Gero eztia egiten dugu hemen, orduan, bueno, eztia egiten ere bai, laguntzen. Eta, bueno, printzipioz datorren ikasturtean Kilikili izeneko jolas parkean arituko naiz, bai, lanean, hor kanpoko barra horretan, beraz hartu nire baldin baduzu zerbait. Bai, joanen gara, bisitan joanen gata ikizu, bai. Eta horiek dira, baina deus finkorik ez, kontua da, bueno, hori iztea eta aritzea gustoko ditudan gauzetan. Zukalde aritzan, edo bai, Segurazki disfrutatuko dituzula, egiten duzun guzti hori, seguro bai ez, zure pasio guzti horrekin eginen duzula, badakit. Bai, gainera badakizu niri beti gustatzen zaidala gauzak egitea, gustatzen zaizkidan gauzak eta ilusioa eta horrelako zerbait pizten didatenak, ez? Eta orduan, hoien bila jana. Bueno, pues jarraituko zaitugu, Oso ondo. Zure atzetik ibiliko gara, Berdin zait, barra baten atzean, landetxean den edo kontzertu batean den, Bai, baina horregonen gara. badakizu saltxero hutsa garela eta orduan edo zein tokitan topatzen nauzuela. Oso ongi, mila esker. Ateak zabaldu izkiguzu, erakutsi diguzu sukaldean ere bai, probea zarela, ikasketak zerbaitetarako egintzen ditugu. Bai, nik disfrutatzen dut pila bat sukaldean. Guk eskertzen dugu, bai? Tartetxo hau eskaini izana eta placer bat izan dela. Niretzat ere plazerra izan da. Eskerrik asko, txoko honetara tortzeagatik, aiozkerrira tortzeagatik. Bai. Eta nahi duzen Badakigula bidea, kontuz, Bai, badakizuen, ni beti sukaldatzeko prest, tortzen zarenean, nik prestatuko dut beste rezatotxo bat. Oso ongi. Bueno, eta zuei, betikoa, bai? Ja gutxi, nafar gutxi ezagutzeko aukera daukagu, baina oraindik bateon bat gelditzen da, beraz, datorren astean nor izanen dugu jakin nahi bauzu, ez utxik egin, aio! Probatu behar dut, ez zindu gehiago. Probatu behar dut, dena naztuta, ez da? Ongi naztu, bai, naztu dena, saltsa askorekin. Hau egin behar da, tallarina bezala hori da, bueltaka. Zezin dut hartu bestela. Ah, ya está.